Lorezain gazte hauek landatu dituzte duna sortuko duten itsas landareak. Debako mendata ikastetxeko ikasleak dira. Landare hauek landatzen ditugu hondarremen pilatzeko eta hondarraz juteko pasealekura. 30 sentimetroka zulo bat inda sartu behar ditugu eta zuloa izan behar pixka sakona, hola, behian hor ezetasuna dagoenez landari ateatzeko. Landare hau Amofila haren ondokoa landatzen ari dira. Hondartzetan bakarrik hazten da, beraz proiektu honek bere biziraupena ere ahalbideratzen du. 3.000 metro kuadroko duna honek haizeak hondarra pasealekura eramatea ekidingo du. Hondar hori garbitzea gastu bat suposatzen du eta gainera ezin da hondartzara bueltatu. Jaso eta hori zabortegira bialtzen da. Zikina delako, hautsakin, paperekin, da bar jasotzen delako. Arazoari konponbide natural bat bilatu nahi izan zaio jendeak erabilial izango duen eremua 10% murrizten den arren marea gora dagoenean. Alde guztitan, esaten ari zaigu, itsas mailaren igoera dela eta bar, epe pertainen luzera, hasi bergarela, hondar biltegi hauek ahalik eta ondoen kontserbatzen. Proiektu pilotu hau Orio Debat Hondarribian jarri da martxan. 4 urte pasa beharko dira bere eraginkortasuna frogatzeko.